Kaixo. Kaixo. Damutuko zarete! A la one, a la two, a la 1, 2, 3. Kaixo, arratsaldeon Euskal Herria! Yepa! Arratsaldeon Euskal Herria! Astindu zapitxuriak! Arrazoi txiribiton, teloneroa falta dituk? Ze arraroa. Non sartu dute dira Matixa eta Pepito? Ea, denon artean deituko ditu, ea. Pepito! Ea, Matixa! Gaizki, Pepito, oso gaizki hasi gatuk. Makinari serio batek, kapela beti jantzita eraman behar du derrigorrez. Kapela! Pepito! Baina burua eta ez kapela. Pito, Alena. Ea ba, bigarren aukera! Iritsi da Matixa! Matixa kaikua? Non astu duzu mailua? Nola gabiltzan gaur?
Haze parea. Ai. Arratsaldea. Ai. Zibidon, Bai. Zer, azkenean izango algera kapazak gauzak ganoraz egiteko, Mira ba, orduan astindu ditzagun dena batera, Zapi Zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelako adamirri, txiribitonekin beti, puilanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Goxoxena nahi bat dugun, berak okertu. Inongo garrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririk deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez taspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zailako herria, gaur notizia garrantzitsu bat daukat zuentzat. 5 minutuko lan sakonaren ostean, azkenean nire tesia bukatu dut. Halleluia!
Eta tesiaren gaia harrigarria da. Eta era berean unkigarria. Begira, esaldi bakar batean laburbilduko dizuet. Han eta hemen. Mil esker, herritar xumeak. Orain nire tesia erakustaldi egiteko, voluntario arrunt bat beharko dut. Haxe piura txirri, jesurin diubrik ematen duk. Tira, esadi pellokeria den hazi. Begira, mirri, ire beharra diat, hemen zailako jende prestuari, han eta hemen artean dagoen ezberdintasuna erakusteko. Jo, Pelas, oraindik ez duzu eskolan ikasi, ala? Aizak nirri, badira gauza batzuk eskolan ikasten ez direnak. Adibidez, nik honetarako 5 minutu luze bota behar izan dizkiat lanean nire tesia formulatzeko. Begira, niri, ator nirekin eta jabetuko aiz nire tesiaren edertasunaz, aberastasunaz. Ator! Mirri, jarra di han. Han? Han. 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 Hori da. Aha! Aha! Eta orain arreta haundiz ikus dezazue. Mirri dago han. Eta ni hemen. Harrigarria! Txirrin, txirrin, txirrin. Txirrin, txirrin. I, Barrabás, nahastutago. Ni nahaztu, mirri. Ni gizon jakintzuan hau, doktor honoris causa. Doktor honoris plasta. Aizak, mirri. Ire tesiak ez dik esertarako balio. Aizak, mirri. 5 minutuko lan sakona egin behar izan dut nik honetarako, Bai. Bala. Begira, hemen neu nagok, neu. Eta hi, han. Mi repetirek epizentroa, gauza guztien guneren herria, hemen gotasunaren jabe eta nagusia. Mirri, Hemen. Mirri, iago han eta ni nago hemen. Nor da hemen? Hemen neu naiz, ezta? Mirri, han nago han eta ni hemen. Ni naiz hemen nagoena. Hemen, mirri, hemen. Tira, hago isilik. Atorrona, melontzio. A sus órdenes, porrontxio. Entzun ondo. Arazo hau argitu beharrazegok, beraz, beste laguntzaile bat beharko dugu. Aizak txiribiton, badakit Jesulin Deurrikeren itxura dudala, bai. Baina tira, ahaztu hori. Ire laguntza behar diat. Ara, ze orain beste angelu batetik ikusiko dugu, eta hor konturatuko zerate, hor argituko zaizuen nire tesia. Jarrain nazazue, etorri. Mirri eta txiribiton, jartzaitezte han. Han? Han, bai, han. Han, bai.
Aha! Aha! Ederki, primeran. Orain ez dago inungo dudarik. Mirri eta Txiribiton daude han, eta ni nago hemen, voila! Txirrin, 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 txirrin. Zer! Ja. Askamelon, Txiribiton filosofoak akotazio bat egin nahi dik. Nahastutago, babolio. Ni nahaztuta, Txiribiton. Ose, gu hemen gaude, Ta ian, gu haituk hemengotasunaren hemengotasuna. Iaiz, angotasunaren angotasuna. Urrutikoa, gertukoa. Zuek han zaudete eta ni hemen. Gu hemen gaude, don Puskan, perfecto. Zuek han eta ni hemen. Ni nago hemen. Zuek han zaudete. Gu hemen gaude, hemen, garbiz. Ni hemen eta zuek, tira, nahikoa da. Tira, itzuli hona, hastakilo nazkanteak. Begira, arazo hau argitzeko, talentua duen norbaiten laguntza beharko dugu. Pepito! Aizak, Pepito! Nien hau Jesulin de Ubrike, ulertzen? Nahikoa da. Ara, nire laguntza behar dugu, orain distantzia. Distantzia erabiliko dugu, nire tesia argi eta garbi gelditzeko. Mirri, Txiribiton, Pepito, jartzaitezte han. Han? Bai, justu han. Justu han, bai. Han. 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 Hori da. Han. Garbi dago. Han. Hemen. Ona hemen nire tesiaren froga saiestezina. Mirri, Txiribiton eta Pepito daude han, eta ni nago hemen! Eo, Txerri. Mirri eta Txiribitonekin hausnarketa sakona egin ondoren, nahaztuta zaude. Pepito, orainik ere hasi behar alduk bazterran nazten edo zer, Ja. Txerri, azkeneko aldiz izango diat, Gu irurok hemen gaudek. Eta hi aldiz, han. Gu, eso ere bat izu ez da, hemen. Eta hi, han. Gu hemen. I, han. Denok, gu hemen. I, han. Denok, gu hemen. I, han. Gu hemen. I, han. Gu hemen. I, han. Ni hemen zuek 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 han. Gu hemen. Askira. Xo, itzul zaitezte ipso facto ona. Jode, aurrera, beti bronka eta bronka bitxo facto. Venga, Txiribitón. Va. Itzuli gaituk ipso facto. Matixa! Kitxo, akabo birretea, akabo Jesulin de Ubrique eta 8 cuartos, nahikoa da. Matixa,
jartzaite han. Han. Bai. Horentxe bertan. Pepitxo, jarrabi han. Han. Bai. Pepitxo, han. Txiribiton, jarrabi bazterrotan han. Eta Mirri, Han. bazter hortan han. Pepitxoan. Haze genioa. Pepitxo, mesedez, esaidak, zein da ire ikuspegia? Ni Bai. hemen eta zuek han. Matixa, Ni hemen eta zuek han. Txiribiton. Mirri, Egia esango diat, pena ematen ditak, baina ziratik esan diat, ni hemen nauk, eta hi, han. Pikutara nire tesia, ez du ezertarako balio, frakaso absolutua. Ai, txirrizpio. Badakik, 5 minutu, denbora gutxi egiduk, tesis tajuskoa lantzeko. Akaso. Ez desesperatu, Serafin. Altzaburua eta barregi! Lotsarik ez dugu barre egiteko, han hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Azalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. ha, he, hi, ho, hu! Lotsarik ez dugu barre egiteko, han hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Mazalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. ha, he, hi, ho, hu! Kaixo. Badakizue, loteria zozketa egingo dut. Eta txiribitonek irabaziko du, bai. Gero Karibera joango gara biok, eta bakarrik gaudenean, ñam, ñam, ñam. Solomo ederretan egingo diote. Loteria zozketa. Loteria zozketa. Loteria! Ai, txiribiton hermosura. Etorri eta xere hemen nire ondoan, bai.
Neri izugarri gustatzen zaizkit loteria zozketak. Niri ere bai, batez ere irabazten ditudanean. Ez dezala inor tramparik egin, Zuek ondo vigilatu. Honi. Nik ezagit jokatu ala ez. Ez dut inoiz ezer irabazten. Ale. Gaboneko loteriarekin hasiko gara. Bai. Etorri zuen txartela kartzera. Txirri zure txartela. Mirri zure txartela. Itxaron txiribiton, itxaron pixka bat. Eseri. Matixa zure txartela. Itxaron txiribiton. Pepillo, zure txartela. Lasai txiribiton, ez nekatu, Zure txartela nik emango dizu. Autokatuko da, baina ziur gainera. Zen potolon. Lasai. Diru asko dago jokoan eta, Venga. Ahoaz beste da. Venga, hasi. Orain hasiko da Loteria Mundiala! Venga. Ja? Zortzi! Zortzi bat. Bai, beste? Hiru! Negez. Ja, beste bat? Bederatzi! Ja? Lau! Laurik ez. Baten. Azkenekoa? Zazpi! Zazpi bat, bai. 83.997. Berrogeita emeretzi mila eta 83. Ama zazpi. 40.265. Ui! 2.134. Eta zuk txiribiton, erakutsi. Zer duen txiribiton. Oso ondo txiribiton! Sari potoloa, gure potoloarentzat! El premio gordo pal gordo! Tira. Gabonetako zozketa bukatu da, baina ez dio axolik. Badira beste zozketa batzuk ere, Egia, badira beste zozketa batzuk. Adibidez, sorteo de la niña. Hori. Ondo da, txirri eta mirri, trukatu zuen txartelak. Trukatu? Hori da. Eta Matixa eta Pepillo trukatu zuen txartelak. Hau bai. Eta txiribiton? Txiribiton? Utzi pakeak isajoari, Ainda hermosoa, ainda potxotxoa. Hasi zozketa. Emakiak izaten gota. Zortzi! Mentzaukat sortzi bat. Zazpi! Zazpikorik ez daukat. Bederatzi! Zazpiko bat daukat, Ja beste bat. Hiru! Eta bost! 87.995. Ia, 78.910. 48. 2.194. Ui! 40.265. Eta zuk txiribiton, erakutsi. Txiribiton? Oso ondo txiribiton, beste 100.000 euro! Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, ezta? Bai. Sari potolo gehiegi gure potoloarentzat. Estafa! Ale!
zaudete arribana. beste zozketa bat egingo dugu. Azkeneko zozketa. Baina hau, nazioarteko ikusle eta guzti. Ba, Seguru berriro ere azkena gainditzen naizela. Ea, baina orain begiraleekin, ea. Oain etorriko dira. Begira. Begira. Hauekin ez dago txantxarik. Erdibana egin nahi txategatik. Nazioarteko begiraleak. Eta gainera, azkeneko zozketa denez, zenbaki bakarrera egingo dugu. Zenbaki bakarrera. Ja. Ondo da, etorri zuet txartelak bilatzera. Ja. Nirea. Girri, Matisa, Pepito. Txiribito nik zuri emango dizut, Hau hemendik. Ja. Ea, azabila zozketa. Zozketa, hasi, bizkor. Ja. Aztera doa, zozketa relampagoa. Ai. Azka. Zortzi! Pena. Bat. Pena. Sei. Bost. Zazpi. Eta zu txiribiton? Berriro. Oso ondo txiribiton! Gordo irukoitza! Nazioarteko begiraleek zerbait arraroa ikusi dute. Bai. Zozketa hau, erabat alrebesa izan da, loterizidioa. Hola, eta zuen zergatik ez duzu ondo vigilatu, Hori. Zergatik. Neri bosta xora. Tramparekin edo trampari gabe, ez dut sekula ez irabazten. Txiribiton, Mila urte zemazkiguk elkarrekin, eta orain 8 zikin batekin asoziatu aiz, zertarako eta guri eurosistrin batzuk lapurtzeko. Eurosistrin batzuk, 300.000 euro zituan, eta ezizkian erdiguan egin nahi, supergordo irukoitza. Ara, Txiribiton, berriro ere olakorik egiten badut, jata putzura botako dugu, eta buruz bera gainera. Hori da. Matelo bezala izango aiz. Matelo bat eta matelo bi, biak putzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak putzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak putzura erori. Ai, amapaleki, altxalitzake poliki. Ai, aitak baleki, altxalitzake poliki. Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makaiau. matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makalau. Au, tirikitrau, marrazoak jango alau. Au, tirikitrau, baliak iren txiko alau. Matelo, Memelo, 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 melon. Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Ei, enbarrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, barrebiei, tururu handi putz guztiei. La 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 la
memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melon. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, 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 amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 Juan Sebastián Bach, beti lanean aizea. Baina, jan egin behar dugu, jan. Jan, ni familia bat sortu nahi dut. Familia bat, baina gozea pasako dugu. Gozea. Sebastián, ala, ni familia bat. A ber, seme edo alabatxo bat, zein eterrikoanek, zer nahi zunekin? Ezta, zuk ere ez? Zuek, terri. A ber, terri. Bat, oen bikiak, a ber, bezat, terri. Bi, terri. Hauain inukiak, a ber, bat, bi, jairu. Etxointzu pixkate hemen, bale, hementxe. Hiru, etxeron hementxe. Sebastián! Zer? Beida, ze familia politxa. Oso politxa, bai, oso politxa. Baina kasi. Sei ez da, bost gehiago. Bost gehiago? Bai. Baina gozea pasako dugula. Gozea! Sebastián? Leon! Ea ba, beste bost, hemengo guapo hau. Terri. Ibauzke, Hiru. A ver, bapita hiru, jazta. Txoin hemen, Hola. Osondo. Sebastián! Zer? Beida, euskal selekzioa. Amaika? Bai, amaika. Baina, titularrekin ez dugu zerretzen, plantilla hunditu arren gare. Beste behatzi. Behatzi? Bai. Baina gozea pasako dugula. Gozea! Sebastián! Leon! Oida. Terri. A ver. Beste behatzi! Bat. Beste behatzi! Hiru. Lau. Zunekin. Bost. Sei. Zazpi. Ei. Vale, xeri danza. Bueno. Eta hogei. Danza. Metxe. Horaxe. Sebastián! Zer? Jazta. Familia bat osatu den. Hogei? Baina gozea pasako dugula. Gozea! Ala, majete, guain zerbait elkarrekin egin behar deuta. Jake beti piano naizean jo zerbait gutzako. Ta guk, ezkerreko hanka, gora. A ver, ezkerra. Gora. Oida. Sebastián.
Federico, hanka gora. Hola, hola, gora, gora. Venga. Hala, Sebastián. Sebastián! Zubiaz pinpasa bardeu, bizi guztie, hola eskritzen zeitzen bazu. Baina zer nahi duzu ba, Josea? Ez da ipagu, familien zerbait, elkarrekin dantzaiteko, martxosoa, Martxosogoa, ara, kokoteaino naukazuia. Martxosogo nahi aldezu? Bai. Eman deno buelta, buelta erdia, Buelta. pareta beira, elkarri eman eskua, ekatzuzuk ere eskua, Bai. eta zar dadila kale jira! Kontxo, antigualeko kompiuterra. Kurioso. Aixo, Pepito! Zer moduz? Ini. Neandertaliko katxarroa. Txiridon, zer moduz? ¡Hala, Chiribito! ¡Nampai! ¡Hacemos! ¡Hala! ¡Hau dau asto zarra! ¡Asto zarra! ¡Mirri! ¡Gero arte! Hala ikusuzue, nolako ordenagailua, Modernoa, Zuen alda? Zure alda, Jose Lontxo, zure alda ordenagailu hau. Badakit, Maialenena izango da, seguru. Neska zibernetikoa da, Aitor, zurea? Aizue, inorena ez bada, eta mirrik aurkitu badu, hemendik aurrea, mirriren ordenagailua izango da, Super Mirri Computer! Azteko novela bat idatziko dut. Zirri babolio. Pepito babolio. Matisa babolia. Eta Txiriton babolio. Eta potolon. Listo. Durangoko azokan, izugarrizko arrakasta izango du, seguru. Kaixo, Txiribiton ikusi dezu. Kaixo, Txiribiton hemendik handabil. Hau ba, kaixo. Oi, kaixo, Txiribiton ikusi dezu. Kaixo, Txiribiton hortik handabil. Gozea daukat, Kaixo, haizu, Txiribiton hortik handabil. Txiribiton Mirri! Oh, Mr. Wolf! Haizu, ordenadore politxa daukazu, Bai, novela zoragarriak idazteko
Eta lagunekin txateatzeko ere balio du orduan. Hainoski, Bai. interneteko pirata naiz, mirri hacker. Ixo. Orduan, idatzi. 8 guapo, jatorra, eta dotorea naiz. Adiskide, rokeroa, sudurgorria, nahi dut, hori da. Noski, sudurgorria, rokeroa, eta potoloak. Eta potoloa. Hori da. Enter. Kaixo, kuadrilla. Zer moduz, dena ondo? Estupendamente. Aizue, zarean norbait adiskide baten bila da bilela irakurri dut, eta nire burua aurkeztea erabaki dut, Nahaztu egin zara. Nik adiskide rokeroa, sudurgorria eta potoloa nahi dut. Eta zu, poperoa, argala, eta belarriak dituzu gorriak, belarriak. Eta hi, 8 itxuzi, maltzur eta narratxa, izori, narratxa. Despedido! Mr. Wolf, barkatu bat erebentzia, baina oso exigentia xara adiskide kontuetan, Zu iso, zapaguru, eta idatzi. 8 moñoño eta humoretsua naiz. Eta adiskide sudurgorria eta potoloa aurkitu nahi dut. Moñoño. Humoretsua. Buska sudurgorri. Eta potoloa. Enter. Ze, mirri? Zu altzara adiskide bila dabilen moñoño humoretsua? Ojo, ni bitartikaren lanetan nabilek, Celestino. Ni naiz hemen, moñoño eta humoretsua. Eta adiskide sudurgorri eta potoloa nahi dut. Eta zu, argala zara. Eta txanoa daukazu gorria. Txanoa! Bueno, eta zuk, Pokemon itxusu bat dirudizu. Eta oso humore txarra daukazu. Despedido! Jopelas! Ase habilidadea duzun internauta txateroak usatzen. Idatzi! 8 gozetiak, adiskide potoloa nahi du. Ulertuta. Oído, cocina. Chiribiton! Enter. Ai, txiribiton! Txiribiton! Bai, txiribiton! Torre txiribiton! Bai, Zu etzara txiribiton. Ez, baina zuk gozet itxura daukazu. Albar dau! Iepa! Orain pintxo ematen duzu! Pintxo, gure txakurra data. Ai. Martxa honetan, kuadrillarik gabe geratuko zaigu, Eta mutil xar gainera. Soltero! Akabo txateoa eta pikutara adiskide zibernautak. McDonald'sera noa cheeseburger triste bat jatera.
Txiribiton, non dago txiribiton? Ikusi duzue, gozea daukat. Eta zuk ikusi. Ai. Aizue, egia aitortuko dizuet, Pena pixka bat ematen dit 8 zapaburu horrek, Eta txiribitonek ere bai, Badakizu zergatik? Nik bezala, teknologia berriak menderatzen ikasten espaldin badu, azkenean, bakarrik eratuko da, isolatuta. Bakarrik. Bakarrik. Ara, erre Konstantinopla. Nirri zer egiten duk hor punta-puntako teknologia zinguratuta eta bakarrik? Hemen uso pasan. Txiribiton, sudurgorri, rockero, eta potoloaren zain, naok. Zai, babolio, zerran ibiliaiz, zer gaetik ez aizen nagoa esaldu? Esalduk ezer esan behar? Agur zaila! El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka